Goizeko ordua eta laurden Jokin Altunak ez du hutsik egin lauterdiko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkakoa multzoko lehen jardunaldiko lehen partidan 22-13 irabazi dio Jon Ander Peñari eta honen bestez lehen puntua erdietsi du amezketako aurrelariak. Bi pilotarien lehen norgehiagoka zen gaurkoa, Jokin Altunak joan den urtean 7 urtez jarraian finalean egon ostean ez zuen 8. hori lortzerik izan, eta aurten berriro ere final horretan sartzea izango du xede amezketako aurrelaria. Jon Ander Peña berriz lauterdian jada azken urte luzeetan nabarmentzen ari den pilotaria da, eta osagai guztiak zituen norgehiagoka zen, eta alaxe izan da, erdi parera arte Jon Ander Peña asko arriskatzen ikusi dugu, Jokin Altunaren aurka askotan pilotariek joera hori dute, eta normala da, presio handia sartzen duelako amezketako aurrelariak, eta ondorioz sakatzen fin ikusi dugu Peña, eta gero errematean ere bai, biak ala biak oso inspiratuta hasi dira, tantoak egiten, ez dituzte galdu hasiera horretan, eta oso berdindua joan da hasiera, 9-7 ere aurreratu da horrune batean Jon Ander Peña Jokini txakalaldi bat edo izan duen unean, baina mentalki amezketarrak sekulako gaitasunak ditu, eta bigarren zatian jaun eta jabe izan da, 12-9 iritsi dira lehen etenaldi horretara, ordura arte biak oso ongi jokatzen ari ziren, elkarri oso abagune gutxi ematen, behar bada Jokinek defensan pare bat pilota eramatekoak zituenak eraman gabe utzi ditu, Jon Anderrek ere akas batzuk egin ditu, etzen harritzekoa egin batean arriskatzen ari zenarekin, eta noski akatsak egiten badituzu Jokinen aurka jai daukazu, eta hor Jon Anderrek une batean egindako akas batzuren ondorioz Jokinek partidan sartuta jarraitu du, eta bigarren zatian esan bezala jaun eta jabe 18-10 aurreratu da, erabat aidean ibili du batetik bestera, boleaz Ormabikoaren bitartez eraginkortasun handia erakutsi du, airez ere sakearekin, gaurkoan Jokinek ez du aparteko partida egin, baina bai oso partida praktikoa eta esperientzia kantxan agerian utzi du inolako zalantzarik gabe. Gero bazirudien, behar bada Jon Anderrek erreakzio txiki bat izan zezakela, baina bere ala joan da, 21 tantora Jokin, eta lehen puntua erdietsi du amezketarrak, esan dugun bezala, eta egia esan oso joko puntu honean ikusi dugu. Buruz-burukoan ez bezala urtengo lauterdiko honi hasiera bikaina eman dio, buruz-buruko hartan Larrazabalen aurka galdu egin zuen lehen partida, oraingoan berriz Peñari irabazi bakarrik ez, erraz irabazi dio, 22-13, ondorioz gehi bederatziko tantoa beraxa izango du, eta Jon Ander Peñak berriz gaur gauzak ongi egin ditu, eta hurrengo partidei begira honi begiratu beharko dio, ez? Beste bi aurkari gogor izango ditu, Bakaikoa eta Zabala, baina biei ala biei irabazteko gaitasunak baditu, Peñak inolako zalantzari gabe, eta ea zer gertatzen den hurrengo asteetan. Gogoratu beraz, Altunak 22, Peñak 13 Bilbon.